Etorri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorriak izan Gamerauntziaren 6. denboraldiko 10. atalera dagoeneko. Danera 156 atal egin ditugu eta astero gare hemen Gamerauntziaren Twitch kanalian atzaldeko 5:00 astelenetan. Gero naiz irratean FM-ean entzuteko aukera izango dozue asteartetan gauerditik aurrera. Eta bukatzeko, ohiko plataformetan aurkituko dituzue gure saioak, iVoox, Pertube, YouTube, Spotify eta bestelakotan. Gu Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, Gamerauntzia, eta gamerauntzia.eus webgunean eukiko duzue behar duzuen informazio guztia, gurekin kontaktuan jarri eta bestelako albiste, analizi eta danerakoak ikusteko. Ni Damian Badinagaitia naiz, eta beti bezala nerekin dare Aritz Odriozola talanderun zueta, aupa. Bai, arratsaldeon. Eta ez dakit, pixka konspiranoiko jarrioa, badare hori zurrimorruak, baina ez dakit, nahiago dugun lagatzia urrengo asterako, konfirmatzen baldin badi edo ez, edo nahi badugu zerbait komentatzea, ez dakit zela ikusten duzuen. Nik uste berezi dela, bentseta aipamentxu etxi, baina argi itxitze zurrumurre dizela, ez? Eta horregaitxik albistegi aurretik komenten aizen duguz. Bueno, egunotan, aspalditxik jakin dugu Steamek edo Valvek seguruenik aurtengo azaroan zeo zer iragarriko bala. Ondin ez dugu ezer ikusi, baina zurrumurrek ja berotzen hasi dire, ezta? Alde batetik pasadan hastien irakurtzen eban sarietan, izazala gehiago tipo baten asmakerizek izango dugu, inungo fidegarretasune barik, inungo iturririk barik, baina epatzen eban zelan Steameko webgune ofizialien, tendako webgunien, banner hori dekiena iragarpenantzako edo jaialdi zentzat eta bar, beti egoten dela egutegi edo gitarau baten menpien, ez? Argita garbideki jarritze aste bakotxien zer egongo dan, hilebeteko edo hilepare bateko aurrerapenagaz. Nez eta guk hori iztogun ikusten, informazio erdi publikoa da. Hori, dauzenien udazkeneko berapena dauzenien alako kontutxuek, ez? Eta antzadanez, azaroan 18ko astien utxunen nabarmen bat dau. Normalien asteanak okupeta dauz, eta hortxe ez dugu ezer ikusko. Zer da pasten dana? Azaroak 19, uste dut okerespana bilen, Half-Life baten urte hurrena da, eta azaroak 16, Half-Life bina, bestela kontrola da, arrebez. Eta orduen, hor, igual, Half-Life isa, prototipo hori, proiektu hori ezagutzeko aukeri euko dugu. Baina, justo gaur, beste iturri batek, dala Valven oiko albiztiek eta filtrazioak eskaintzen dezkusenak, Bradley uste beten dela, Bradley Lynch. Ibilda komentetan, bere iturrizin arabera, eguazten honetan, asteazken honetan, edo astion behintzat, Valven iragarpen edo ekintzaren bat zozer egongo dala, segurenik Steam Frameek aurkezteko, hau da, bere VR gailu kasko barrizek. Horregaz batera mandoa be, Steam Controller PC ikusko gendun, igual, nare egizago da bentsat, ez dakik ez teku bidari pez. Eta, baipatu dugun Half-Life hori be, izen leike, agertzi bertatik, igual ez dakigu. Beste datutxu bet, lehen aipatu dutenen arire, udazkeneko merkealdize berapenak bestimekoak aurten aurreratu indabez lehenengoz, normalien azaroko bigarren estetik aurrera izate ziren, eta proberan dutxu hau, eta aurten lehenengoz, urri zen egin zirela. Orduen horbe zozer pase da, igual, estriparik ez teko inungo zer ikusirik, ez teko inungo pisurik, baina, kontuen hartzeko abentxete, zurrumurru honen danan bueltan. Agian Black Friday-tik separatzen nahi zuten? Zebaki, beste toki batzutan Black Friday-ekin jolasak merkea uzaten dituzula bat kei pagina horietan eta alago deskontu gotegiela. Igual horretin nahi zuten separatu. Ez dakite? Baina horrek ez teko garrazidik aritz. Ez dakiko. Igual horlako zezat izango da, baina, dana batzen doalez, eta egitza urte burrenan kontu hori deko guleatzien, izen leke, Nion zeatik, Lander. Ez nahi zai Bai. edo Steam Frame-atik enitzen zeatik udazkeneko deskontuak aurreratzean arrazoia. Bai, ulertxot, baina diotena, azkenien, beste dana aipatu dugune horregaz lotut egon lehikela, ez batzeko dana batera, ez egoteko berapenak olako iagarpen handi bategaz, eta ganera
hori zeza, jentik dino, dana batera estrenelekela iragarpentsu beten, bihazteko epiemon, apur bete erreserbak eta bideratzeko, edo ez dakit, eta gero ja, dana salten hasi azaro bukara erantza. Ojalá, bueno, ni bentsat VR betaurrekoekin bat ipadat eukiko nuke interesa. Ikusi harko alitzateke bere garen neko garestiak zian ta, baina bueno, nire interesa bentsat hor dago. Bueno, eta Half-Life 3 noski, baina hor ja esperantza gutxi euskat, egia esan. Asko ikusi dugu Steameko kodien, Half-Lifeen zozer badagoela, aspalditzik. Ez dakigu 3 izango dan, isa beste gauza guztiz desberdin bat izango dan, baina eskuartien badeki zozer gero estreneko dan edo ez, inoz izagutuko dugun, hori beste kontu da. Horretaz aparte, bai, epatzeko da. Bai, azken aldizan Half-Lifeekin egon dien asuntuak, naiz eta ez dien izan igual buke insignia ondo funtzionatu izan da, ez? Esate dute portal bere garaian eta Alex be kontutan eukitzekoak die, eta holako beste zerbait baldin bada izan barik 3 be, ba bueno, ongi etorri xa. Nik uste ba ez, Alexen beran amaieran jarraipen bateri aipamen etxeako, keinu etxeako. Horretaz aparte, urte hurrenako ospatzeko be, Half-Lifeen 25garrena, da Half-Life 20garrena uste izan zirela, soin dela gitxi. Eta horrentzako be, eguneraketak eta Steam Deck-antzako bertsioak estrenetan bi izan, eta bar. Osea, naiz eta Half-Life hil egon, ez dago horren hil, ez? Egon dire gozatxuek, barfen aldetik. Orduen, posible leike, izan leike, zozer ikustia. Gero beste guzatxu interesgarri beto negaz amaitzeko harin batien, Steam Frameek aipatzen da bena gaitxik ARM procesadoriaz torko ziren, ez arkitekturidekon procesadoriaz. Eta, klaro, horrek beste aldaketa batek arko ban Valveen gailuetan, oinartien beti izen dire horrena gailu arruntek esango dugu, ez? Baina, antzadanez, Protonen bertxino barri bategaz, ARM arkitektura hori erabiltzeko, irakurtzeko, ez dakitzen nien ditu gai honetan, baina aukera hori eskainiko dotzien. Eta horren igual etorkizun nien, bai Steam Deckak, bai Steam Machinek, igual, arkitektura honegaz ikusi leikez, edo beste berritzasun batzukaz, ez dakigule, baina, bueno, hemen ja asmakarizek gabiz, baina interesgarritxu da. Ikusi beharko dugu. Zerbait bentsat, teknologikoki VR-ak, pantaiak, bueno, aurreratzen nahi gara, baina pantaian kalitateetan hobetzez gain, VR-ak margen asko ez diot ikusten hobetzeko prezioa agian, jende gehiago sartzeko modu egote baino. Ez dakit, eta zerbait berriak hartzen mazu, benetan erabilgarrean gero jolasetan, hortaz diferentziatu zaitezke aurkari kompetentziagatik. Baina, bueno, ez zaitu okurritzen ze izan daiteken egia esan. Bai, onjokan ez da despegatu eta ez dakit despegatuko da ben etorkizun laburria. Nitxoskoa izaten jarrituko gula. Bai, zan lehiken. Bueno, nik uste dut honekin hasteko moduan garela, eta igual albistetara pasatu gainke. Baria. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Eta lehenengo albiste potolua, askok ezagutu eta itxoengo daben titulo baten ingurukoa da. Rockstar Games eta Take-Two Interactive enpresek Grand Theft Auto 6 atzeratu egingo dela iragarri dabe beste behin. 2026ko azaroaren 19 da jokuaren kaleratze data berrisa, eta, bueno, hilabete batzuk atzeratuko omen da berriz. Prentsa barrian, zein sarietan zabaldutako mezu motzian, berandutzia dela jokua fintzeko asmoakin egindako gauza bat, eta eraen hitzetan, esaten dabe, sentitzen dugu dagoeneko itxaronaldi luzea izan denari denbora gehigarria gaineratzea. Baina hilabete estra haue jokua espero eta merezi duzuen mailarekin bukatzea albidetuko digute. Hora, bueno, hori aldarrikatzen dute bakarrik, aldarrikatzen dabe, jokua hobetzeko dala, eta horre, okeres baldin banago, maiatzan 26-rako ez da, seguala aurreko geroratzia, eta oin berriz, azaroaren 19-ra atzeratu da bela, hemendik eta urtebete baino geixaura, pixka geixaura, isa urtebete. Eta, bueno, 2023ko abenduan aurkeztu zeben ofizialki GTA 6, ordurako ja 10 urte zeuzkan GTA 5-ek,
eta orduan esan zeben, 2023an, 2025an argitaratzia zala helburua. Eta gero, berriz, aurtengo udazkenian estreinatzia aurrikusten zeben, baina, joan da atzeratzen, eta ez dakit zela esan, baina beste bideojoko estudizioak eta mariatzen, ez? Azkenean GTA 6 honek eukiko daben impactua, ez dut uste lehenago ikusia garenik. Kontutan eukidea da, nire ustez dala lehengo jokua entzun dutena ala ukoitza deitzen, ez? Eta, bueno, txorrada dala, azkenean deitzeko modua dakarri dala, baina bai, erakusten dau jendearen gan ze pixu daukan, ez? Eta nola ulertzen dan, eta egia dabe bai, zenbat diru gastatzen daben, honen produkzioan, GTA 5 izugarrizia izan zen, eta 6ak ematen dau muga honegan dituko dituela, eta asko gaitik, ezta? Bueno, berez, PS5 eta Xbox Series bertsioak izango die, 2026ko azararen 19an jasotzea aurrikusten dian honek, eta bueno, PC-erako pentsatzen da gero pixka ditzen biharko dugula, bian. Ez dakit aurrekoan berdina izan zen, 2013an. Bai, lehenengo GTA 5-en PS3ko eta Xbox 360ko bertsioak heldu ziren, gero PC-ko estrenesan hortik temporatxo batera, urte pare bat edo bai. Eta gero ja, PS4, Xbox One, PS5, Xbox Series, danatarako bertsioak eukideu zeurreko GTAk. Hori da. Eta, bueno, agindutakoa betetzia igual ez da izango hain erresa, Rockstarreko jendearentzat, ze berandutzearen aurretik berri kezkagarri batzu be ikusi ditugu, aste honetakoak, eta 30 bat langile kaleratu ditue Edinburgon kokatutako Rockstar North taldian, eta protesta batzuk egon die ez da honen harira. Rockstarrekoen arabera, kanporatziak enpresa barruko informazioa eta datuak argiteratzeagatik izan die, eta printzipioz krisia salbatzeko, ez? Modu bat izango zen. Baina langileek ez dignue hori, langileek esaten dabena da, Rockstar barnean eratzen da bizten sindikatuan parte hartzea gaitxik botai omen dituela langileak kalera. Eta, ez dakit, oso turbio da, ez? Oso zikina, oso tarnished, ez? Aurrekoan esaten gara. Bai. Ni switcheko asuntuakin. Bai, oso zikina bentsatze jat. Bai, bata baldin bada, ero beste baldin bada, ez? Azkenean segati dago jendia horren aserre, kaleratziak, atzerapenak, sindikatua gora sindikatua bera, gero ikusten da, ez? Bideojokuen industria ez da izan garbien azkenen urteetan, crunch eta olako kontuekin, eta, bueno, lortu omen dabe sindikatu osatzeko gutxieneko kopurura ez iristea. Orduan, agian langilonek zuzen dabiz, ez? Ez da lortu sindikatu bat egitea, bota ditue jendia kalera, eta bueno, ez dakigu, ez? Hau, pentsatzen dut, honen konfirmazioaren batero iritsi beharko dala laizter. Rockstarren aldetik ez dut uste, eurek langilek bai bildire sarietan eta argitaratzen, ez? Euren mesuek, zer pasedan, eta euren bertxina moten, baina Rockstarrek nik uste dut izilik egon gala, eta ez dago izar esango. Pentsatzen dut prozesu legalen bat, edo zerbait, sindikaturen batek, edo norbaitek zerbait esan beharko dago. Pentsatu hor dugu etare, guretzat, Euskal Herrian batipat, gainera indar handi aukala sindikatuen mugimenduak da, baina ez eta hau Edinburgo izan, Rockstar enpresa estatuatuarra da, eta estatuatuetan ez dago alako sindikatuen presentziarik enpresetan, eta hor neko praktika ohikoa izaten da, tristea da, tristea eta ilegala, esango nuke baita ere. Estatuetan ohikoa izaten da, azten dianean olako sindikatuak montatu nahian, jendeak kaleratzea, beldur hori sartzeko jendeari, esan ez. Ja. Azte mazeate sindikatua montatzen, kalera zoazte. Kaso honetan Edinburgon izan da, non imaginatzeten sindikalismoan realitatea hobeagoa dela estatuatuena, baino enpresa matrizia estatuatuarra da, eta politikak hango perspektibatatik engo dituzte. Hori izan da, bideojokoa edauke honez, ja,
urtebete zaun nuke atzeratu ala lehenengo eman zuten datatik. Bai, hogeita bosteko udazpenetik, hogeita zeiko negura. Azken finean, erabatetik ondo irutzen zait, ze hobe da jolasa urtebete asko da, Gauza pulitzeko urtebete denbora asko da, baina jolatzaren dimentsioa zuk Damian esan duzun bezala, laukoitz bat aipatu zuten Ubisoftek Skull and Bones, baina nire paloetzan laukoitza, hau bai ja izango da laukoitz bat, bai produzio baliotatik zen presupuestotik eta guztitik. Hortaz ez da honen zuzenketa eta pulitzea ez da inarrazari izango, baina hobeto nahiago urtebete egitxoin, eta gainera PC-en ibiliko gehan antzat ez urtebete, baizik eta zeurazki dau, hamendi 2 urtera ibiliko gehala, itxoitean nahiagoet jolasa ondo atera da. Nik uste Rockstar dela enpresa gutxietako bat, ez duena egin jolas bat atera, erdipordika atera, pero partxekin eta ebili beharra konpontzen. Eta nik uste testula nahiko aura magiko hori kentzea, jolasa beti ondo ateratzen diala, gero bai, beti partxeren bazartu eroko ez pero... Baina, bukatuta irtetzea eta gero konponketatxo batzuk. Hori da. Hortaz, horretik nik usten daiko gula aseuratu. Karo, hemen gauza bada, Rockstarrek eta bat badalako handiek asko dependitzen dute zeatik. Akzio dunen gatik. Ze puntutaraino, akzio dunek permitituko zioten urtebete atzeratzea. Esan dezakzu, bueno, izuarrezko dirua irabaziko dute, bale, baina akzio duen jendeak ez da gure perspektibaz du izaten normalen. Hortaz, horire ikusi beharko da nola konpentsatzen dion Rockstarri, hainbeste denbora urtebete atzeratzeak. Azken finean, egize da denbora asko dela, bestetik segurunik, hasekera batetik behin posible izango zan zinezko izango zan horrentzat 2005-ko, udazken honetarako, gaur egun kaleratzea. Eta, klaro, dira dugu, aipatu dugunez, sindikatu osatu gure indabiz bertako langile, jentik kaleratzen dabiz, hori estaltzeko edo eskutuen eruteko zematera ino izango da albiste hau, esan eskara altzen nire palo, datorren maiatzerako, orduen untxe argitaratuko dugu hau, holan beste danak izildu ditzen dugu, eta, ez dago besterik, ez dugu kin aukerarik joku ordurako prestegoteko, tranquil hartuko dugu, da listo. Hori da. Nik ez da, demora pasatu ala, ez dakit neuna izten zahartzen ari naizela edo zer, baina hype gutxea hau daukat. Ez jolaz txarra pentsatetelako aterako dudalako, baizik eta egunero gutxiago berdetelako GTA bat. Ez dakit, arraro da zatea. Baina, gero zeurazki erosikoet eta oso ondo pasatukoet, baina ez dauka... Nik ez dengo badaukat ikusteko, Baina hori, nahikoa lan eta nahikoa jolaz ikutu barik. Eta neure eskutan. Orduan, zentu hortan beharrik ez. Baina, gogoa ikusteko noski baiet. Azkenean, dano gare, nire ustez, zain joku hori, zein epoka berri bat markatuko dagoena, ez? Batez be, jostagarritasunean mekaniketan edo beste zerbaitetan, ez? Igual, Cyberpunkek bere garaian agintzen zeban hori, haber nor lortuko daben betetzea. Eta gero igual esan beste jolasteko, baina bentsat ikustia, nondin ora joango da asuntua. Nezalantza daukat, urrengo urtean ateratzen bada fetxa horretan, gameplayren bat ikusi, edo beste urtebete itxoin, zaila izango da, mundutik aislatuta, hemen 2 urtera ibiltzeko. Ez dakit. Ibiltzeko, zezaten dozu, ibiltzeko spoilers barik, o ze? Hori da. PC-en ibiltzeko. Hori, jolaz guztietatik zaiena da, urtebete itxoitea spoilerrik entzun gabe. Ez, PlayStation-erako hartu jako. Ero filtroren bat ipingi mugikorrian eta ordenagailuan nahitza hori ekiditzen da bena. Nik uste horri bizitza realean filtroa jarri hor diozula eta hori ezinezkoa da. Así que... Amigo, bai. Neuen aldetik oso gotxu probetako izan, baina spoilerren azteko biloran dirik, izan GTA-an historizoak naiz eta nahiko potentik izan. Ez dakit, historizo aldetik eta jatez iruditzen horren...
Ez da inerreza, errazak zabaltzeko edo horren, bai, ez dakit, ez? Igual uneren bat edo beste agartuko jatxu YouTubeen, betiko kontu. Ez denan bat, baina trailerrekin gertatzen da mesela, ez? Bai, hori da. Kodriloa gora eta hau ez dakize, baina, bueno. Bai. Baina, nahu gogotxu jokatzeko, baina aldi berien nagi pizkate moto este batez be multijokalari izan aldetik. Ze seguru nahu Rockstarkoak topera bideratuko dabela jokuen multijokalari ere. Ikusitzezlako irabaziz egukita bezan GTA bostegaz. Zuzenien espantzinoak bertan bera itxi da bezala multijokalarize indartzeko asmoagaz, ez? Orduen... Kistan penia, Bai. Kistan penia. Nire ustez GTA bat mentzat nik disfrutatzen dut geixen kampainan. Eta gero, ibili neike karreran bat, ero nahi duzuna, baina kampainia da benetan, ez da, zukutzeko aukera, ez? Irixa da historixea dana. Hori da. GTA lauko DLC-a gogoratzen naiz The Ballad of Gay Tony eta beste bat etera zutenak oso onak zian. Eta pena bada bostean ez degula izan hori alako, ez da, kampaina daitu, olago misioak egon dira, batipat orientatuta onlineera, onlinean bertan kooperatiboki misioa bezala jokatzeko, baina aipatu izan genuen. Hori itzi joan ondo onlinea, hasta que tipo batek lortu zuen arte eta ofizialki zartu zuen arte zeak. Bai, kargen kontua, eta. Hori da. Hortaz, hain esperientzia txarra zantze guztiz ateratzen zizun GTA batek daukan xarma horretatik. Así que... nik ezin multijokalarize txarra danik, bestan iretzat. Tamien edin moduen aldot probea portxu bet, lasterketa batxu botan, bizino pare batein. Ni gura historize jarraitzu, nire aldetik, nire konture, eta beste modu batera gozatu joku honetaz. Orduen, bilur hori dekot, ez? Txura guztiz edeko GTA dala bakarra, ez? Fortniteri irabazi altzona. Eta bilur edekot horren bile ez dizen joango, ez? GTA bostegaz lortu da bezentxu baten, bile goza desberdin dire, baina publiko nahiko antzekoa erakartzen dabe. Orduan, ia espada bezan, binjar guztitzeko horretara bideratzen. Eta bat ipat... Beste 13-15 urte egon behar baldie, GTA zazpietaratzeko, iteko lehengo 3 urteak, kampaina mimatu, DLC-ak eta hori, eta gero online, ez? Abar, gero... Eurokotan behar izin dala purut elburu, laugarren handa bosgarren nien, lehengo kampainin jartzen da, gero online esternetan zanez, ja duki gehiago gazeta. Hori inezkero, nire ustez ondo, listo, nire jazto gure esterik. Gero ikusirik, GTA bostean rol zerbitzari horiek eta izugarrizko arrakasta izan zutela estrebina munduan eta eduki sortzaien inguruan, nik uste erabatera hau bestera hori ofizialki zartuko dutela. Badaude gainera zurrumurruak hori, zerbitzari horiek modak zian, modo horiek egitea dedikatzen zian jendeak kontratatu ote zuten GTA 6-rako. Eta hortik negozio handia lortu izakete, leheno GTA Onlineak diru asko sortzen mazun, jazartzen mezu rol komponente hori eta eran batera benetako dirua erabili dezakezula, jendeak soldatak utzi ditzazke hor. Eta alde batetik peligrosoa da, porque ez da lako gauzak onak, nire ustez bentsat bideojokoen industriarako, baina, ez dakiz zer egingo duten. Zerbait esperot haundira joko zutela. Bai kanpaina aldetik, baina baita ere onlineetik bastanteko aurrera pauso handi bat nahiko zutela egin. Baina, ikusi harko da. Bale, ondorio itxinatxue urrengo albizterantza bagoaz? Bota, ja, zaitako urte bete honi buruz behar baitzeko. Bai, hori zera. Laur biltzarren Grand Theft Auto 6, 2006ko azaroren emeretxira berandutu dabe, lehenengo PlayStation Posten eta Xbox Series kontsolatan ikusko dugu. Enpresas aldatzen gara, eta Nintendori begire jarriko gara, finantzatxosten egialtzeko unie da, Nintendok zer gaurteko bigarren finantzatxosten argitaratu dugu, eta lehenengoz, Switch-piko salmentak eta datuek eskaini dozkuz. 10 milioi salmenta gainditzu deuz gailu hibrido barrizek, ekainen estrenatu zenetik, zehazki 10,56 milioi Switch 2 saldu da bez, ustaien, abuztuen eta iraien. 4,54 milioi gailu saltzie lortu dabe, orduen gainerako 5,82 milioiek ekainekoa dira, ekainen bostien merkatura dezen katxoli bera. Kontutan hartzeko aborro taldeatzeko datuek Switch originalak 17,79 milioi saldu begazan bere lehen urte osoan, hau da 2017ko martxotik 2018kora.
eta Wii U-ek, eurreko kontsoliek, 13,56 milioi unitate banatu ebazan, bere bizi denporak iraune ban bitxartien. 2012 2017 bitxartien. Orduen, laster, Switch bizek gaintxungo deuz Wii U-en salmenta guztizek, ez? Kontuten hartzeko zelan aldatu da merkatu ez, zelako arrakasti lortu da Nintendok, eta bueno, horrekuspenakaz, toperaz, 2008ko martxa bukatu aurretik, 19 milioi Switch B saltzi espero dabe japoniarrak, eurreko finantza txostenien 15 milioitan jarri biezan aurrekuspenak, orduen geuzak ondo doak izela emoten dugu, ez? Tituluen datuek be jaso dugu zelan ez, eta Mario Kart World da salduena, 9,57 milioi unitate saldu deuz lasterketa tituluek. Hortatik, larretxu izte, baina salmenta datuek be banatu indabez, ze jakingo dozuen moduen Mario Kart World kontsoliaz batera erosteko aukire gotezan, edo bestela kontsoli bakarrik erosi, eta joku eguro bazen duen, zure konture. Kontsoliegaz pakien 8,10 milioi saldu dabez, osea, geizenak horren bile joan diz, argi eta garbi, eta orduan 2,26 milioi Switch bize bakarrik erostera anime dire. Mario Karten atzetik Donkey Kong bananza dekogu, zelan ez, 3,49 milioi saldu deuz ustailien estrenezanetik, eta bueno, guztiro lan apurbete eurokortziarren, Switch biko 11,85 izan 12 milioi bideojoku saldu dire estrene danetik, kantzoli estrene danetik. Ezin dotxi jarraitzu ez, Switcheko maili ondino, baina seguru ni denporiegaz dana evoluzionatzen eta aldatzen joango dira. Galderatxo bat, Lander. Azkenean, Switch batan, salmentak jarraitzen dabe, ez? Existitzen. Eta baseukan rekord bat apurtzeko grina, ez? Ondino estire iritzi, Aipatu neban zenbaki zebera albiztien. Ondinoko Nintendo DS-ien parera gelditzu dizela usteot. Guztire... Nintzeko tamen datu eskure. Izan da pizkat segunda trampa, baina bai. Bai, 140 milioi delako, 140 piku, bai. Vale, onjokan ez da iritsi, ez? Ez. Iritsitakoan iragarriko iristen baldin badi, ez? Hori da, berez helburu da PlayStation bizen salmenta gainditzi, 160 milioi kontsola saldu biesan, edo hori dinoi, Gehiago ezin da beluzetu zifri, ez? Berez, badakigu 160 milioi da, ez dakitzen bat, kontsola banatu zirela, PlayStation 2 kontsola banatu ziren. Horren PlayStationek zilek izan barriro, ez, azkenien 165 milioi ziren ez, horrekorik izan da bota. Horren, espero da baietz denporiegaz gainditzi, azken finean, bai, Switch bize gazgabiz, Switch originalan salmentak berantza joango dire, baina uniko salte jarraitzen dabe, egiz izan, nahiko datu politzek dekiez. Baina, klaro, batez behi dugarren munduko herrialdietan, eta, espero da, ez, bertara bideratzi kontsola sarra, eta bertan beste salmenta batzuk emotio duen. Ikusko dugu, azkin datorzen urtietan. Eta onjokan ez, OLED aukera behan dago. Bai. Joku asko bi kontsolatarako estreneko dire, ondioko Switch originala bejarra itxiko da, urte bastantez, urte nahikoz. Nik datu kurios ere utzen zait, Lander, aurkeiteztu dituzunean jolasen salmenta datuekin. Esan dugu Switch bia 10 milioi pasatxo saldu diala, konsola saldu diala, horietatik Mario Kart World barkatu ia behatzi milioi tardi unitate saldu dira, horrek esan nahi du ia Switch bia erozidun jende guztiak erozidula Mario Kart World. Eta gero, beste zenbakiak ikusik, Donkey Kong Mario Kart 8 inkreiblea da haindik saltzen jarraitzea, baina bueno. Eta ero Super Mario Party... Iruileko honetan, 1,57 milioi Mario Kart 8. Ero Super Mario Party jambori, nahi zenbaki hauek ezatiatena jende gehienak erozidula jolas bat, Mario Kart Worlda, eta ero ezain bestek erozidutela bigarren jolas bat. Nintendorenak, hain ez ezaten ze gero erozizaketen third party jolas bat. Ez da, gize puntutaraino honei afektatzen aizaion jolasen prezioak. Zazken finean, oendik ez da etorri, Zelda Breath of the Wild estiloko, Tears of the Kingdom etorrezan, baina Switch lehenengo korazko zan. Bigarren gorako lako beste bombazo handiririk ez da etorri, edo Super Mario berri bat, edo ikusi beharko haiekin zenbaki aldatzen dira. Pero nahi pertzepzioa mat egitena da jendeak indula konsola erosi,
Mario Kart World, eta gutxi batzuk, edo batzuk, beste jolas bat asko jota bi. Zenbakietatik. Hori izan da, Switch 10 milioi saltzea barbaridade gutza da. Esan duzun negaz a dos, baina etxe bidezu ekainen ez tenezala kontsoli, asko joku bategaz nikoa deki, hiletarako da hiletarako, Eta esan ginoan, presio hauetan, jokuak azkenian jendeak ondo pentsatuko daudela, zertara jolastean nahi dut, zerbait zerez, seguramente Switch 2 erosi den jende askok Switch bat eukiko dau, joku askotara jolasteko aukera eukiko dau bai batekoak, eta gero landerrek esaten da bena. Daukenei, egurra emon ondo, baina, bueno. Bera, hori interesatuko zitzen. Beste modu bat. Switch bateko jolasen... Steamen bezala, holako estadistika batzuk. Upgradeak atera zituzten, hainbat jolasentzat, zenbat upgrade hori zenbat saldu dian. Zenbat jendek esan duen, begira, upgrade hau erosikoet, jolas hau Switch batekoa hobeto ibiltzeko. Ze horrek, igual hemen kontutan ez badi hartzen, pixka tapatzen du jendea zenbat jolasetan da bilen. Baina, bueno, 10 milioi... Eta ez da gongo baita, Nintendo begiratuko dau, jendia zertan da bien, servidoriak orokorrian bentsate eguneratuko di, eta eukiko dago lako, erak bentsate eukiko dago lako, tontuak izan ziren eukitzen. Bai, hori, kontrol hori eukibia da, fijo. Simultaneoki konektatuta darenak zeta da bizten jolasten, zetara jolasten da ben, eguneko partidak, eta orduak, eta dana. Hori konsola egile guztiek jasotze dituzten datua da, bai Xboxe, bai PlayStationek eta baita Nintendo. Eta hori ez da publikatzen pentsatzen dut. Ez lago asko orokorrien, ezkenin inbertsio hori dazkantzen dutxina da, salmenta orokorra, gero ja euren erabiltzaileen joerak, zer erabiltzen dabe. Informazio horre dirua balio du, beraz ez dute publiko baina Steamek api bat emoten dutzu hori esplotatzeko. Bai, baina Steamen negozioa egiten du datu horiekin. Ezke hor da, negozioik ez bat zuiten datu horiekin, publiko jartzen zu eta listo. Baina Nintendo eta igual negozio egiten badute datu horiekin, igual interesatzen zaie ez publiko egitea. Eta nahi dunak, argitaletxeak eta hori igual interesatuko zaie jakiteko ze tendentzia hauden konsolen publikoan artean eta kajatik pasatu egiteztela. Bai, bueno. Ez dakiu ze egiten duten, esaten bezala, ez da publikoa, así que... Baina bai, komentu egune Switch baten arire, ondino epatzen da, 36,6 milioi bideojoku saldu ditzela azken hiruhileko honetan, zer gaurtuko hiruhilekoan orduen oso potente da biz orokorrien, eta bai Switch bize, bai Switch bata, ondino eskok ez da emongo saltoa aipatzen duzuna gaitxik, kontsoli barrize da, azteko zorren beste joku esklusibo, asko bitzentzako kaleratzen dire, jokuek garesti dauz bai batzuk, gure ez dakize bai idei sartun daku, jokuek 80 edo 80 euro balizo da bezala Switchpiko jokuek, eta ez da holan izaten, ez danak ez dira holan, batzuk 60 balizo da bez, beste batzuk indizek gitxego balizo da, hori bekontuten hartzeko da. Eta batez batekuak erosten mazu, bai. Karo, eta aurreko gaztein epatzen gendu bai adibidez, Animal Crossingen oin Switchpiko bertzinoa 5 eurotan esterniko da, ez? Hori oso ondo, eguneraketi, Eguneraketa horieke pena ez adiraztea, zen ikustez zenbaitenak bastante ondo salduko zituztela, eguneraketa horiek, hortaz. Bai, alan dabe, aipatu behar da, batzutan eguneraketak baino espantzinoak dire, ez da bakarrik Switch birako hobekuntza grafikoak ekartzen da bezala, adibidez Super Mario Party Jamborik edo Kirby and the Forgotten Landek, ez bizan bakarriko alako bekuntzak ekarri, gero espantzinoak etortze ziren, minijoku barrezegaz, kampaina barrezegaz, guzak izan bogote ziren, ez? Horregaz apurro jokatu indabe, eta aldi berien, gero bai kaleratu dabez, pasan azten epatzen gendun moduen, beste gaurkotxe batzuk doakoak, eurreko kontsolako jokueko betxeko, berizmena areagotu, kontrol eskema barrien bat edo beste gehitxu, ez alako usatzuk egon dira, orduan. Ezke Nintendon ibilbide edo joera honek jarraitzen nahiko gatza da, kusako txagaz, kusat ezberdin bat etzen dabe, ez? Dinoso, etxonetzako ez dakize estrena dabe, 20 eurotan, eta gero beste kusako deko zu asko sobie eta 5 euro baliz edo. Bueno, bai. Ez da reza izaten. Bueno, a ber, 10 milioiak oso ondo daude
enpresasko hartuko lituzke hain demora utxean 10 milioi kontsola saltzea, eta nik uste ondo jarraituko dula saltzen. Bat jolasak etortzen azten dian enean, bonbazo handiek, bat badaukagu Mario Kart World, eta Donkey Kong, baina lehenengo Super Mario handia etortzen danean, urrengo Zelda handia etortzen denean, baina asko salduko dute horiek, beraz. Bai. Azti nahi batu behar da, bi esklusibo dauzela Switch birako. Ez dire garrantzitsuena justo, baina nahiko importantia bai badire. Batu gendu zen Hyrule Warriors Age of Imprisonment, eta Kirby Air Riders esteneko dire hilabete honetan, orduen horre ben mobiduko dabe, ez dinuzu moduen Zelda handi baten edo Mario handi baten beste, baina, jendetxu mobiduko dabe. Nik uste ez dela iritsiko Switch lehenen zenbakietara, zailengo litzaeke iristea, ze Switch bata asko ondo torrezetzea pandemiako egora uraetan pila bat saldu zitun, baina oso ondo saldukoan konsola daula izango dela zeuru nahi, Switch bia. Eta Nintendo beste pelotazo bat, eta ateratzen duten bakoitzeko izugarrezko irabazia lortzen dituna. Beraz, ondo egiten dituztelako gauza batzuk. Beste batzuk ez zaizkitan ondo irutzen, baina hau argi dago ondo ditutela. Beraz, zoriona berai. Eta igual pasatzen gara urrengo aldiztera, badai joala... Ikusa hona, guza txarrak, horre aipatute, igual aproposa da, bai. Bere garaian, Pokémon Legends Z jokoaz itzen genunean, ez dela orain hilabete aterako zen, igual asko jota, itzen genunean, komentatu genuen, jolasa atera aurretik aipatuta zaudela bat DLC eduki espantzioa aterako ziala. Eta lehenengo anuntziatu dute Game Freak, The Pokémon Company eta Nintendok. Bertan, espantzionetan mega dimentsioak eduki gehigarri bezala sartuko dira, abenduak 10ean. Bai Switch bi eta bai Switch bateko bertsioetarako. Azken finean, tokia pixkat aldatuko da, ze azken finean jarraituko dugu Lumiose hiri horretan oinarrizko jokoa dagonea, baina halako dimentsio berri batera bidetuko dugu. Izena jarri dute Hyperspace Lumiose. Eta, bertan, toki hortan, nahiko berritasun bereziak izango ditugu, ze azteko mega evoluzio berri batzuk jasoko ditugu bertan. Egilek esan duten ez adiz, Raichu X zein Y izango ditugu, Chimecho edo Baxcalibur piztien megaformak izango ditugulako, así que kuriosoa. Raichuk ez da X eta Y jada bazaukan, nik uste dago berria dira, ez, danak? Bai, hone dana barrez edire, bai. Eta, gero besteak oso kuriosoa izango dana, sagaren historian, oso gezkiz banago, sagaren historian lehenengo aldiz, Pokemonak 100. mailatik haratago eraman alko izango dituzu, 150 mailara ino, eta azken finean, soilik igualko ezu 150 maila hortara ino, espantzioak ikarriko ditun gune berezi eta piztizeatz batzuen bitartez. Ja, lehenago bere garaien, 100 nivelera igotzea nahiko grindio eskatzen mazun, 150 normalean gainera, maila bakoitzeko eskatzen dizun esperientzia esponentzialki igotzen juten da, beraz, ez da batera erraz izango 150 igotzea. Hortaz, ikusiko ditugu Pokemon Z honetan, zeurazki historioako Pokemonik boteretsuenak, 150 nivel extra horiegatik. Baina, ez da soilik eduki alde hortatik izango, ze azken finean historio berri bat ere bizitzeko aukera izango baitugu, espantzio honetan. Azken finean, pertsona batzuk errepikatuko dira oinarrezko jokotik, Z-atik, baina baita ere, aurreko Pokemon sagatako edizioetako hainbat arpegi ezagun ere izango ditugu ikusgarri, bertako Hyperspace Lumiose herri horretan. Eta, leheno esan duten bezala, joko originala urrian estrenatu zen, azken finean Pokemonek binaka dijoa, alde batetik Legends saga bat orain Arceusekin hasi zuena egiten du. Bestaldean beste saga printzipala izan daitekeelarik. Eta, bagizute, jolasonen berezitatzuna izan zen borroketako mekanika pixa berria sartu zituzten,
alako denbora errealeko borrokak nahiko dinamikoak eta mugitu altzitezken, ez dana ohikoa izaten, ohikoa izan zaga honetan. Eta, bueno, egia da kritika asko ondiala, lehenengoa ni, naiz eta ez daukadan, baina trailerretatik ikusita grafikoki bere sinpletasuna eta oso mugatua dela, baina badirudin, jendea entzun dio danez, jendean nahiko ondo hartu dula publikoa jolasa. Bat gustatu zaiela, mekanika berri hori borroketakoa, beraz, ez dakit, Lander, ez dute zan preziorik, ez, DLC-arena? Bueno, espantzioaren. Zango neke, baitzen dagoela, saldo baten nintxe ikusko dut. Baina, bai, jokuek nahiko valorazio darrera hona jaso deu, jente nik uste posi dagoela, esken finen, badakizu. Pokemonen barretxasun esartu neskero, politxo aurkeztu eskero, igual desastratzen dire, baina jente ikustora hartuko duz. Joku sagile bera estanketa gonda ez, geldi egonda urte askoz. Eta bueno, azken nien baudana barriztiera berritxie postekoa da. 30 eurotan estreneko da uste dut eduki gegarri hau, oso garezti egizizan, badan bitxet. Eta nintzeko hori baino arazo handiz hau da, nabarmen hau da, zelan joku estrene da oso gitxire ez, iragarri eta kaldatuko da ben DLC hau. Igual eduki aldetik ondo gongo da, gozagarri pilloa gaitxuko duz, baina nik uste dut larra linda bizela. Zatarkeria da. Jolasatera eta hilabetera anuntziatzea DLC-a eta jolasatera eta 2 hilabetera jada DLC hori estrenatzea. Ez dakit. Oso zatarkeria eta kalzegezi ematen du oinarrezko jolasetik kendutako edukia dala nahi dutela espantzio bezala saldu, ez? Bai. Nik betxeto lan hartuko neke, beste joku beti zengo balit, nire roioka, eskaiaten bapesa ondo iruditzeko, ez? Eta, 50 euro bentsete, hori ikusi dute bilaketa askar baten je, hasta kriget iruditzeate. Abarregia da baitare, eta zanberrakot, era hon badauka Pokemonen fanbase oso zea da, fidela da, hori izan beharra dago, baina beste alde batetik ere tragatzen du edo zer mierdakin egia zen. Gaizki izan da dago, baina horrelaxe da. Eta ikusten zute, 2 hilabete beranduago jolas batei DLC ateratzea eta 50 euronan ateratzea, eta ikusiko zute pila bazalduko dula espantzioak. Horrek ere gaizki itzeiten du zaletu egatik. Así que... Igual ez, esan duten agaitxe be, bai. Gentiek ez da bier joku barri bet hilero. Igual nik bai ez, nito bera betzen zela, baina beste batzuk joku bakarragaz urte oso baterako. Pokemon Legends eta Unchesteren eta espantzino askontzat izango da, nik ez da bier hau, honegaz jolagaztuko, jarraitzuko, bukatu arte joku originala, eta gero, si eso erosko dut, ez? Hori pentsen aiot, gero euskalo zein zigoen realea die, baina olako presizora estreneta eta jakin lleganean Nintenduko ez da la merketuko, kontuz, igual txardo urteak jokaldiz eta azteko horren besteko. Oso ondo salduko du Lander, ez hautzen dut. Ez, azteko zetan izena. Ikusko, denporiek zer dinoen espantzioen inguruen. Bueno, azkar batien laburretara pasetan gara, saia bukatu horretik. Ze, bueno, bizerko aurkezpen edo emanaldi berezi bet iragarri dabe PlayStationetik. State of Play barriz egongo da bizer gabaz, gabeko 11etan hasiko da emanaldi ze. Eta honetan, Asian oinarretutako estudizoan eta garatzaileen bideo jokuek izango dire protagonista bat Japonian, baina Asia osoa bea aipatzen da. 40 minutuko iraupena guko dugu, State of Play barri honek, eta ez da bez jokuek berez zehaztu, ez dakigu zer egongo dan, zer iragarriko dan bertan. Bai, espero da adibidez Marvelen, PlayStationen da Arc System Worksen borroka joku barrize, Marvel Tokon, Marvel Fighting Games, Fighting Souls, eta izan zan, hori paseti bertatik, Capcomen aldetik Onimusa eta alako jokuek ez, Resident Evil, olako tipikoak eta sagunek igarotxe espero da, baina, bestelako esustekoak egoti ebe espero dugu, bizer gabaz ikusko dugu orduen 11etan, eta atorren hastien komentiko dugu erratzaioan. Nik Landerren laburpena ikusiko dut. Bai, eta beste albiste txikitxo bat, nen ingurura, eta igual interesik daukan norbait egongo dalako, Pillars of Eternity
joko mitikoa, ez dakit 2012koa dan, egia esan oin buruz nabil, baina oin dala urtetxo batzuk urten zan Kickstarter batean taraseben olako Baldur's Gate biren oinordeko bat, baina gauza interesgarri batzuk eskaintze zitxonak, ez? Adibidez, sortezan zure basea egiteko aukera, eta base hori hobetzeko, eta jendia hartzeko bertan, eta olako mekanika txukun batzu zuzkan, gehi, Baldur's Gateak originalak eta eukidaben beste mekanika batzuk, eta pixkat rolariagoa ero sortzeko, egin dabe txandakako borrokak sartuko dituan eguneraketa baten beta irekia. Eta hori, bueno, Steamen adibidez, propietateetatik aukeratzeko aukera dago, eta eguneraketa txiki batekin probatzeko aukera. Eta, bueno, kontutan izan behar da, ez? Badala txandakako rola oso ondo hartzen daben joku bat, baina bere garaian jolazten noan da oso txukuna dela uste dut, así que baldin badukazu hortik eta aukera pixkat emotia nahi baldin badutzazue, probatu. Eta besterik ez dakit, honekin ja bukatu ditugu albisteak, eta igual analizia mentzate zerbait emateko aukera badago, geratzen jaku denbora, ez? Bai. Horren orduan. Nire gaitxik aurrera hori da. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Iazko ekaineen Hades biri buruz hitz egin genuen irratsaioan, Super Giant Gamesen joku berezin aurreti asko sarbidien barneratu ginen, prestatutako edukizek ez aipatuz eta aztertuz, aurrera pentsu beten gendun, analizi kutsuegaz. Eta urtebete igaro eta estreinatu dabe ez, jokuen 1.0 bertsinoa, pasadan irailien heldu jakun, indizentzako ganera sekulako hilabetie marketa. Eta ordutik ona, egize da jokuek roguelike titulu honek aldaketa asko jaso da bezala, eta igual merezi du barriro beste errepaso bat eitxie, danok jaso dugun 1.0 bertsino honen basaugarrizek, berezitasunek eta ezagutzeko, ezta? PC-en eta Switchen estrene da, oinartin ordenagailuetan egon da bakarrik aurretezko sarbidie, baina Switch kontsolatan jaso dugu Hades bin 1.0 behin betiko bertsino hau. Eta egize da, aurretezko sarbidien ize Hades originalan agertzen ziren edukizen kopuru gainitzu bilela, baina behin betiko, 1.0 bertsino negaz, askoz eduki gehiago sartu da bez. Laburbiltzearen gune berri pare bat, jainko barri bet eta bestelako barrikuntzeak edo ezustekoak, historizoan bukaerie, hori faltezala gehitzeko aurretezko sarbidetik, pertsonaizen eta objektuen irudizek, saliek eskatzen biezan aldaketatxuek, egize da, Super Giantekoak oso ondo porte dizela, eta asko gehitzen eta gaineratzen joan dizela. Ez bakarrik 1.0 bertsinoagaz, aurretezko sarbidien eduki gehigarri eta espantzino desberdinek egon dira, behin da barriro probetako gogoa emonda egiz izan, ez? Ni aldetik lehenengo bertsio originala hartan ibil nintzen, ordutxu nahiko sartun da, eta gero estrenetan joan dizen badukizek eta alboratu itaz, itxaroten ibilinaz, 1.0 bertsio honetara aldu arte, eta holan, euren ikuspegi osoa ez, barrenatzen hartzen daben joku honetan ibiltzeko. Apurret labur biltzearen, badekizue Hades zertaz doan, baina azaldungo etxu eta harinarin baten, akzinozko roguelike abentura badekogu ikuspegi isometrikoagaz. Bigarren joku honetan Zagrebus protagonisti alboratzen dugu, bere arreba Melinoe kontroletako, arma eta bilezi berrizik dekoz neskiek, eta egiz izan, antzekotasun handiz edoz, baina aldi berien ikusten zoaz, probetan zoaz, hobetzen zoaz, eta Zagrebusen aldien oso desberdinen nabaritzen da, igartzen da Melinoe hau, ezta? Mekanikak eta oinarrezeko ere mantendu ditzen dira, baina beste gozatxu batzuk egiten dira, izan duten moduen, mana sistemi dekogu, magizentzat, jainko desberdinek dauz, bakoetza bere abilezizekaz, bere enkapen eta hobekuntzakaz, orduen, jokue asko aldatzen doa, bat ez jolasten zoa zen einien, ez? Pillo asoz desblokietan, partida bakoetzien armak, almenak, basien erabiltzeko gauza barrizek, ez, lortzen zoaz, eta joku eraldatzen doa une oro partida bakoetza gauza barri beda, kombinazio desberdinek eskantzen dutxuz,
Eta azken finean, jokuen grasizez, bera sarmie hor dago, hasiko dugu partidak arma bat aukeratute, gure basien, lehenengo pare bat euko dugu zela uste eta zikeran, eta gero azkenien 6 dauz guztira. Egize da armatek izen nire jatela horren beste guzti lehenengo gazalderatute, badauz 2 arma pilo arabilotesenak, bat ezbe aiztoak, makilla magikoa, gero aizkor arralde moduko bet dau, horre pila guztiatez, egize da igual simplinak edo arruntenak dizela bat ezen mugimendu sorta aldetik. Eta gero badoz beste berezitasun batzuk, ez dutesenak ikesi erabiltzen oso zaiek iruditzatesenak. Lehenengoan begotezen olako aukerak, baina giza banimetan nintzen, probetako eta nebazen horren beste arazo aukitzen, da azkenien, menperatzen nebazen gitzi gora bera. Hemen berezitxo haukein jatez, eta seguru nago, jentiek ikesko dabela erabiltzen eta horreri, sukudan ataten, nire kasun ez to lortu. Alan da bena ekopozik, erabiloten armategi sorta honegaz. Esan dutena, bedeikaperakaz eta jainkoan laguntzakaz, bakoitzat guztiz eraldatzen doa, mugimendu barrizek, berezitasunek lortuko duguz. Gero hor badauz beste gozatxu batzuk, adibidez, dedalon mailu lortu ezkero partida bakoitzien armientzako mugimenduek eta igual eraso berezi batzuk desblokia duguz. Aipatu dugu moduen roguelike joku da desbi, orduen partida bakoitza hasikratik asterakoan zerotik kutxetik hasiko dugu, lortu dugu zen hobekuntza iraunkorrak alboratute. Orduen hori dana pizkenaka aldatzen doa partidie, gauza berezi lortuko dugu, batzutan gure erabakizen arabera, ze normalien gela edo borroka bat ganditu hostien, bide desberdinek zabalduko jakuz aurrien ikusat desblokietako, beti agertuko jaku ze ordain sari lortuko dugun urrengo gela horretan, eta orduen gure kontu gongo da, erabakitze. Batzutan bedeikapenak izango dire, beste batzutan beste batik gure basien hobekuntzak desblokietako azurrek, magize bisotzak lortu aldoguz, gure magia edo mana kopurue areagotzeko edabiek, apuruetan etari da hor, eta horregaz zer komeni jakun eta zer bier dugun ezagutzi garrantzitsu da. Bat puntu zero bertxinoagaz bestelako, bota. Melinoe beti da berdina, ez da bepini eskeinik edo zerbait aldatzen doiala, boterea hartzen doian egian, edo ez da evoluziorik estetikoki. Oso joko estetikoa dalako, orokorrean. Ez, estetikoki ez da aldatzen badoz, beste goza batzuk aldatzen dizenak, adibidez arman itxurak, eureko jokuen moduen, lortu gehinkez gure armantzako beste itxura batzuk, aldaketak gehitzen dutxi dezenak. Eta hori bakarrik, Melinoek dekon beste barritxasunetako bat da familiar detzen zenak, hau da, beragaz batera doazan izaki edo espiritu modukoak, kasunotan animalize dire, bai? Bera, Melinoe sorgin bat da, eta horren, animalizekaz harremanak egin lehikez, berari laguntzeko borrokatan. Armakaz moduen partidazik eran animali beta aukeratuko dugu, horrek lortu ala, desblokia ala. Eta animali honen itxuri bai aldatu leike apurtxu bet, ez tozku askotarako balizo, baina bere itxura orokorra aldatzen joateko aukeri dugu. Zeu jolazten dazu manduaken, ero teklauak eta? Nire kaso beti orokorren alako jokuek ez, bizkortasun asko eskatzen deu, saiestik hasi biltzie, erasokaz topera ebiltzie. Ni erosoa gotenaz mandoagaz, baina usteo teklatu egaz nahiko ondo jokatu lehikela, adesbin eta ades originalien bebai. Lander, aipatu ezu, berrikuntzatako bat bezala dela, mana barra bat daukagula, eta bat magia imaginatzet eta habilitateak agian ere kontsumitzen dutela mana hori. Horrelako jolaz batean nola jutentzia berreskuratzen mana? Denbora pasala berreskuratzen zaizu, edo igual ohiko izaten dana bezala Diablo eta jolaz hauetan atake basikoekin berreskuratzen zu, edo nola funtzionatzen du horrek? Kasu honetan, gela batetik bestera aurrera txerakoan, aldatzerakoan, mana osoa berreskuratzen duzu, baina, klaro, borroka batzuk oso luzik izan lehikez, eta borrokan bertan, mana edo magia guztizek galtzi pas lehike. Bedinkapenakaz, da, nik uste torre izela askotan garantzitsuenak, batzuk emote dutxo aukerie mana hori berreskuratzen joateko. Honenak, nire adibidez, uste, Apollo jainkoan azala bat, beste barik subota dezen nuen, 3 eraso basiko dekuzuz, eraso azkarra, eraso bereziz izango zana, arma bakotxaz desberdina dela, eta gero lako zirkulu magiko bat
inboketako aukeri, bertan etxaizek arrapetan dozuz, eta mingiz hau eitzi dutxasue, bertan jozkero. Apollon bedeinkapen honegaz, lortzen duzan, zirkulu magiko hori bukatzerakoan, 5 segundo, ez da izan batira duzen, hori betzen joaleike, mana hori berreskuratzea. Orduen, topera goatezin horregaz, gero, bebai bedeinkapenak maila desberdin edekiez, bedeinkapen arruntek izan lehekez, edo bedeinkapen beran berzino arraroa, legendarioa, alakoa dauz, apurbete hobekuntza orokorrak gehitzen duazenak, eta Apollon horregaz egizan orokorrien gozatu ditzen duzu, Gero beste gozatxu bedauz, adibidez, mineitzen duzu nien mana hori berreskuratzie, mana erabiltzen duzu nien 5 segundotan adibidez berreskuratzen jutia apurka-apurke, aukera desberdin dauz, horrek bilatzen juti da jokuen beste gakotako bat. Eta ero beste galdera bat, nik horrelako jolasetan bat ipibilitan hau debandi ofaizaken, eta kaso horretan askotan zure builda egiten zoazen enean partidan zehar, batutan gertatu daiteke kombo literalmente ridikuluak lortze dituzula non. Zartzen zean pantalla bat okoitzerako aurkariak instantaneamente kasi hiltzen dianak. Kaso honetan lortu ezakezu jolasa kombinazioan batzuk eginez alako boteretzu iristea, eta imaginatzet etxai final bat egongo ala partida amaitzeko, etxai final hori izatea uskeri bat eta oso horroz gareitza, edo ondo landu dute beti partida guztiak zailtasun hori mantendu izaten. Bizek esango nuke. Eldu zeinke, etxai nagusi eskon gana oso ope esango dugu, oso gizon hilerragaz eta gauza bedingazpen piloa lortute. Baina aldi berien hori da partida arraunten txat esango dugu. Hades originalan moduen jokuen aurrera ainala juramentuek desblokitan duguz. Hau da, partida bakoitza zailtzeko ezaugarrizek. Adibidez, etxaizek bizigitza okitzie, askarra mugitzie, etxai nagusi zen edo buruzagizen kontrako borroka desberdin zailagoek, desblokielek ez, guzaskotxu dauz hor, eta azkenien jokuen endgame hori ez, historizo orokorra gainditu gozteko partia garatzeatzunak, asko eraldatzeko eta zure gustura kokatzeko aukeri izkantzen dutxu, gualdin oso. Nitzakuntxo momentuen nahiko errez nabil, nire pertsona ize Melinoe orokorren hobetu dut, bizik nahiko txudeko, hobekuntza nahiko txudekoz. Horren, beste puntu bat emomietxat partidari, nire mailara kokatzeko, ez? Horregaz jokatzeko aukeri izkantzen dutxu. Horregaz batera ez dut epatu, baina olako karta edo sistema arkano bat dekola jokuek. Ingo dugune da, Melinoentzako ezaugarri, oinarrizko ezaugarrizek eta mugimenduek desblokietan da hobetzen joango gara, baina hauko dugu muga bat, hori areagotzen joango dena puntu batera iritsi artez. Adibidez, ieskero barriro berpisteko aukerie, edo erasoakaz mingiz hauetziena, eraso berezik erabiltzerakoan denborie pizkat geldiaraztie, horako hobekuntza txikize dire, pizkanaka. Bai bozen estilora, ez? Bai, baina honek aukeratzen dugu partida zikeran, eskara juten desblokietan. Eta azkenien horrek basien lortzen dugu zen baliabidikaz, hobekuntzakaz injartzen goaz, eta azkenien asko nabari da, joku azikeratik bukarara dekozun persona ize, pila hobetzen da, naiz eta joku esugaz batera doan, saltzen. Eta bukatzeko, ez dut aipatu, apurbet spoilerra dela esan lehike, naiz eta joku azikeratik ikusten duzu zor dagoela horrena. Baina, Hades originalien ibilbide bakarra ukitzen duen, zu azte zen duen bidie zagarreuz egaz Hadesetik, Infernutik lurrazaleraino heltzekoa, eta hori izan bakarrik. Baina Hades bin beste gozatxu beten dabe. Zuz kokatze zara Infernuen eta lurrazalen artien kokatuta dauen pase baten, ez? Eta zikera baten, engo dozune da Infernurantza jo, hori zengo da zure bidea, baina puntu batetik aurrera desblokitan dozune da lurrazalerako beste bide bat, Olimporako beste bide bat. Orduen, izen biderrien depora guztizen gauza bera errepikatzen egotiena, bi bide desberdineko zuz, bakoitza bere kokalekukaz, bere etxaizekaz, bere buruzagizekaz. Eta azkenean izan leheke, joku originalan eduki horrek bikoiztuen da bezala praktikoki, eta oso ondo dau, ez, bizin arteko oreka hori, zuri aukeri emotie aukeratzeko, ez, nora joan, gero bestelako ronka batzuk bai dauz horren inguruen. Eduki aldetik, aztakeri beda, eta jokuek 30 euro balizo dauz, uste dut, 29 dolako zer. Eta eduki aldetik benetan, Osa pila eskantzen duz, eta ordu pila sartzeko aukeri eskantzen dutzu.
lehenengo Hades jokatuta izatea behar da honen historia ulertzeko, edo joko separatu zela? Komeni da, izango honek ez dela bierrezkoa, baina nik uste dut komeni da lasken finean, bueno. Eta bai da historia jarraitzeko joku bat? Zer? Bai da historia jarraitzeko joku bat? Bai. Aukerakoa da. Nik izango honek ez dela aukerakoa. Azkenien izketaldi pilo dauz, bai protagonistan, bai beste pertsonaizen jainkoan, nortasunek, jarrerie, izketaldizek garrantzi handizedeki, Tanpora guztien gongo zara irakurtzen. Batzutan tontakari zegire, ez teki inungo pisurik historizoan. Baina bai, dire ustez, badeko narratibek pisuna ekotxu deko, eta hori da azkenien jokuen arrakastien arrazoietako bat, ez? Zelako roguelike baterako, zelako narratiba sakona gehitxu daben, ze pertsonaia interesgarrizek eta maitagarrizek sortu da bezan orokorrien. Eta horren izango neke, lehengoari jarraipena moteko pertsonaia batzuk errepikatu etxen dire, batez jainkoak, eta gero badoz beste keinu eta detaile asko, lehengoan ibiltzie garrantzitsu dela izango neke, bigarrenan. Ez derrigorrezkoa, baina gozatzeko ezinbestekoa bai. Gaur berriz gogoakin joango ba. Beste joku batiari biltzeko. Bai. Bai, azkeneko gauza, mitologia lehenengoak bintzat, mitologia gregoa zaukan, jarraitzen du gregoa bakarrik izaten, edo sartu dute besteren bat? Ez dana greziarra, kasu honetan, bai. Igual saiatuko dira urrengo jokuetan, edo beste deleteren bat sartuko dabe beste gairen bat jorratzeko, baina momentuz horretara mugatu dira honegaz, bai. Honik ez saga honetan mantentzen badie, grekoa izango dala, beste bada aldatzen badabe, ez? Inot. Bueno, God of Warrekin ebere garen alazaten zan, baina gero behira, mitologia nordikoakin nazketa hori egin duazken jolasetan, eta jendea guztua hartu hortaz. Inoiz ezin dezu esan ezetz, egia da, honen xarma hori dauela pixate mitologia grekoa, baina etorkizunean igual pentsatu. Arrazoi dago, kaso. Jate okurridu hori, baina bai. Bitu. Oso ondo, proposamen bikaina, ez dakit galdera gehiago ero daukazuen. Aritz? Nire partetik ez, eskerrik asko Lander. Lehenengoan, ibili nintzen, eta grafikoki eta oso ondo zegoen, baina ez nindu mekaniko aldetik engantzatzea lortu. Baina, mekanikoki antzekoa izaten jarretzen du, ez esan nahi, lehenengoa gustatzen bazait, bigarrengoa gustatuko zait, eta lehenengoa ez bazait gustatzen, bigarrengoa ez zait gustatuko ez, Lander? Guztiz, nik uste dute, ez da bala merezi, lehenengoak ez pasaitzuna arrape, bigarrenak betxu arrapeko segurunik. Vale. Zaikera bat ematen nahi dioze. Hori da. Ez ki jolazain hona, hainbestek zaten dutena, eta roguelite hauek gustatzen zezkideala, pena bat da ez gustatzea. Eta bizualki oso guapoa da. Artea da, exageraua, Hades batian be bai, eta hemen baita. Bai, originaleko diseinu batzuk izan guztia dezela esan behar da, baina eurrekoan maile ondino hobetu indabela baipatu behar da. Bai, kolore paleta lehengoan agradablea baite jata. Zeleke, gero bai ikusten gabizena lehengo kokaleko da, baina gero asko aldatzen da. Batez be gorantza edo berantza iniz gero. Ados. Ondo. Osea, deskubritzeko asko. Bueno, honekin agur esaten dut zagu, aste honetako programari, eta datorren astean 11. programakin etorriko da. Dana ondo baldin bada, eta eskerrik asko, Aritz eta Lander, eta entzuten dozuen guzti hori. Ondo ibili. Datorren astera arte. Agur.